nik zu ezautzen zaitut. Ze nik uste dut zure kartela jarriko zutela honezkero Gipuzkoako kaletan el más buscado. Ze zuk Ordiziko txapelketa, gazta txapelketa bertakoa irabazi ezkeroztik bueltatu altzara Gipuzkoara. Bai, hori Ordiz txapeldun egon. Eta ez duzu somatzen nola jendeak arraro begiratzen zaitunik, ze nik badakit baten ekrazirik etziela egin Ordizian zerta Bizkaino batek behingoz lehenengoz irabaztea Ordiziko gazta txapelketa. Bizkaien begiputxik irabazten hori, Bai, baina hori lehen dipasa izan zen, baina zuk historia intzenun, zu lehenengo Bizkaitarra izan Ordiziko txapelketa irabazten, eta hori ino, marka, Nina Jon Etxebarria, puinik itxona. Ni Puiarrieta, izate Zaraiakoa, orain hemen nago, zeanin bizitzen, eta bera. Inez Juan Etxebarria, joan naite. Izaro naitona. Da, izaro naitona, klaro. Puiketan ikurte bidaro guzumen batera gazta jaiten, aurten 3. nengo. Eta, emoten dago de momento gauze ondo dozela. Oin zauzi Pinaburu osoan, da orduen gure etxeari bebe Pinaburu esaten txugu, eta gaztaia markari Pinaburu, eta, danari Pinaburu esaten txugu. Gorbeien egon dire Julioan hasite, normalean oturan azkenetan horre segun denporea, zelagoa, ekarrit dugu jatxera, jazteko, atxera neue beste urte bat azteko. Hemen garrantzitsuenak ardiak dira, hartaldean. Eta garrantzitsuena ere hartaldea ondo zaintzen. Da, alegin du apuretu ondo esaten, gozarekin aiaten emon da. Gozerik ez dira, pero zikan, ez? Setiembre batean jaio zan Izaro, eta bostean zan Ordiziko kampionatoa edo. Eta ez ginen jun, ni oraindikan nahiko flojo nengoen eta etxan gelditu ginen. Eta nire gurasoak jun ziren, eta begira irabazi. Eta premio bat atatean itxako beharriteko ilusin handi moten da, ez? Horre, 10 bat eguneko pasen gizu, gente globo bat egun duen, Haude gure gaztaia, eta, haude Martiko gaztai bat, Martiatxenetako gaztai bat. Eta, proba bengo gu. Haua, baino lehen usaiak. Nahiko usai potentea deko, bai? Hori gazte baia bastante kurote dauna, eta hori. Saborea izten dago gauan. Gazte denok inbia dugu, jando ustean beste zati bet eskatu. Hori egia da, bai. Eroan hau dana gu bio egiten dugu, ez? Ardurea gu bioteko. Gero beti familikoak eta laguntan, bai puin aiteta bai, eta gure nire etxeko apu bai, nire aiteta eta anaiak eta. Anaia beti eskiratzen ditu, eta etortzen da guztiari ematen diogu lana baita. Zertxo bai jarriko diogu eiteko, bai? Beti hongo da, eiteko zer. Da, itea gure bat dagoingo da, eta ostean, ez dakik ze urtengo da, bera gure bat dago ardik gora okungo duz. Da, korta bai, da. Guk bidea erakutsiko diogu, gero? Guri gau goztaiako igual, hau dana montetea eta zera, berak montotea dugu da. Haude Gernikera gu erongo gaztaia, konkursorako, dauze gaztaia. Ni petxot igual, zu gaztea dala eta ez tala be, igual Gernikeri be moten txela hori, Ordizian besteko zera igual ez da dugu, igual lantxekotasune bastante. Ez da noteko oportunide bardine, eta surtea badeko, eta ostean be lenguan txat. Urte askotan jona Gernikera eta ez dugin ez eta beste urte bat bada, beste urte bat. How much for a kilo? 1 kilo. How much? Inglesa ez dakit indar da, Inglesa zai da. Gipuzkoako Ordiziko azokako irabazlea, eta Bizkaiko aldengo urtekoa ere bai. Orduan, ja horrekin, hemen komisioa jumer dugu, Hori. Nik saldu dizu ja bat. Sí, ¿no? Que tiene buena pinta ese, ¿ves? Andrea ikasi jozu. Andreak esaten badu... Mira, bat ez, bi saldu izizut du, Hori, zitu, Hemen geltibako zu. Hoi ba, eta hartan negoziengo ginuke. Bio kordon, bio xek, oso ondo. Oan ja diru kontu eta ja zu konratu erbizkizu bestela. Bueno ba, aber baztortea da onjon. Ba, ni, azokan segitza, oaindik ez zeikusik bada hemen ta. Hori goizeti eta. Hori da, segi bizkor, Bai,